Aurpegia arimaren ispilu baldin bada, azala izango da seguruenik aldizkarien espirituaren erakusgarria. Asko eta onak izan dira kategoria honetara aurkeztutako lanak, baina epaimaiaren begietara bada bat besteen gainetik nabarmendu dena. Argazki nagusiaren maila teknikoa eta estetikoa ikusita, arekin batera orrialde osoaren konposizio orekatu garbi, arin eta zaindua, eta elementu grafiko guztien arteko koherentzia kromatikoa ere zaintzeko egindako alegina aitortuz, Tokikom sarien epaimaiak erabaki du 2017ko azalik onenaren saria, Iruka astekariak aurkeztutako itsasadarrean bizirauten lanari ematea.